komentatuko izeo, baina dioztu irakurri eta azpimarratu importantena, ale? Pertsona mugitzen die, adibidez mugitzen die guantxanetan auki izatea pertsona bat inberna guain hemendik, eta beti mugitzen nahi da, mugatzen edo beste leku batera mugitzen da, emigratu inoela eta emigrante ere bai bihurtzea, alde batek ikusten. Pertsona mugimendu horiek ditzaie migrazioa. Emigranteak leku batetik alde